Aurten San Ferminak hasiko ditugu eta Los del Bronce peñatik egitaro polita prestatzen ari dira. Urtero hala da, baina aurten gainera peñako festa Los del Bronce elkartetik emakumezkoen papera saritu nahi dute sari banaketa batekin. Utziko diogu peñakoa den Mikel Jurikori hau guztia azaltzea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Bueno, lanpetuta, ez? Guztiz, oso lanpetuta. Mazkigo ez dakitzen bat, aste, hilabete, oso gogotsu eta oso nekatuta ere bai. Baina, gogoakin, San Ferminak iristeko gogoakin bai. Eta San Ferminak baino lehen, aipatutako asteazken honetan, ekitaldi berezia gainera izendapen garrantzitsua lortu izan duena aurten, ez? Bai, Festa Los de Bronce ekitaldia, ez? Aurten meknasaria lortu indu eta giza intereseko proiektua konsideratu inde. Eta orduan, aurten horretaz aparte, nor nahi duen pertsonak sartu daiteke Festa Los de Bronzeko kidea edo laguntza emateari, ez? Naiz pertsonalki edo diru sarrerakin edo aportazioarekin. Eta, aurten ilusio gehiagorekin, hasi ginen, ilusio gehiagorekin jarritzen dugu, eta egia da oso proiektu interesgarria eta ilusio garria izanen dela. Hori, alde batetik esan dugulako peña dagoela, baina gero dago elkartea, azaldu iguzu pixka bat. Oin dela 3 urte eta piko, gutxi gora bera, 2005an elkartu intzan emakume taldetxo bat eta gizon ebai haiekin elkartu nahi zirenak, hori ez. Proiektu hau sortarazteko edo emakumearen garrantzia edo aipagarritasuna San Ferminetan hori proiektatzeko edo sortarazteko mugimendu bat egin zen eta taldetxo bat elkartu zen eta festa elkartea sortu zen, ez? Peña barruko zati bat izanez. Oso autonoma, askatasun asko daukadana, baina Peña barruko kideekin sortu egin zen eta gaur egun pixkat irekiago egin dara. Izan ere, aste honetan izango den sari banaketan, hori da sarituko dena, ez, emakumezkoen papera? Bai, 3. urtez jarraian, aurten ere, 5 emakume emango zaie saria. 1979ko urtean izan ziren hauteskunen ondorengo 5 emakume zinegotziei emango zaie saria. Eta, aurten, sari hori oso aipamen handia izan zen orduan eta gaur egun ere hori saritu egin nahi dugu emakume horiei. Eta zeintzuk dira 5 emakume horiek? Memoriaz ez dakit, baina, gutxenez. Aipatuko dituk, zinegotzi horiek 5 emakume hauek izan ziren Elisa Txakaregi, Mercedes Labayen, Camino Monasterio, Camino Monasterio aurtengo abenduaren, 2017ko abenduan hilein zitzaigur, eta orduan bere alabak hartuko du Itziar Mendibek. Camino Osle eta Maruja Oiaga. 5 emakume hauek, alderdi edo talde ezberdinak izan ziren, baina giro ona eta taldetxo berezia sortarazi zuten udaletxe barrunez. Hori izan, eta hau hori ez, saritu egin nahi dugu. Sariak eta ere dokumental bat proiektatuko da, ez? Bai, lehengo egunean, ekainaren 28an, publikoari ireki genion posibilitatea Nafarbil Filmotekan aurkeztu genuen, Pioneras 3, eta horretan elkarrizketa bat sortarazten da zinegotzi horien artean eta gure pertsonen artean, ez? Eta, politia nik ikusi nuen eta oso pelikula politia izan da, ez? Gustatu zaiguna eta uztailaren 11an aurkeztu goguna. Eta bertan ere protagonistak emakume hauek dira? Bai, konkretuki 3 Itziar Mendibe hiltzan horren alaba eta bero beste 2 emakume. 5 ez dira agertzen, baina hori egun horretan 5 agertuko dire. Eta hori, hau izango da asteazkenean ekainaren 20an Kondestablen? Ez, 28an aurkeztu zen Filmotekan Navarran. Eta uztailaren 11an, 11:30 hasiko da festa ekitaldia Kondestable jauregian. Gero 11:30 hasi, gero 12:30 gutxi gora bera,
sariak banatuko dira, eta gero ondoren, ja pixka San Ferminak gustatzen zaizkigulako, gure peinara hurbilduko gara guztiok, denak, emakumeak eta gizonak, eta nahi duen guztiak ebai, lunch bat hartzeko, eta irekiago egingo dugu jendeari, ez? Hor barruan pixkat, erotasuna jarriko dugu, ez? Kondestable jauregian, baina gero ja kalean, betiko moduan egiten dugu. Hori ez delako izango hori San Ferminetarako prestatzen duzuen ekintza bakarra, baizik eta urtero egiten duzuen moduan, lehen aipatu dugu, programa polita daukazue. Bai, egunero zehozer daukagu, naiz goizez, naiz atxaldez. Baina, jaipagarrienak izanen dira normalean beti Uztailean 9an bazkidearen eguna egiten dugula, bazkari bat Santana plazan, ez, egiten dugu. 11an ere bai Festa Los de Bronzeko ekitaldia, eta horretaz aparte goizero, gaubero, gure musikarekin eta festa giroarekin murgilduko, asko dire. Nahi dugu pixkat hori ez, sorpresa moduan orkestu ez, baina bi horiek izanen dira gutxienez guri gehien gustatzen zaizkigunak. Osea, ondile da, ikustekoa. Eta nolakoa da guztia prestatzea? Lan mardula, oso mardula. Izugarri, daramazkigu ja, ez dakit, 3-4 hilabete, topeaino. Astelenero, elkartzen gara, hitz egiten dugu, antolatzen gara, guztion artean, asko gara, gutxi gara eran. Juntaburuan, gaude lan egiten zuzenki, 12-tik 16 pertsona arteo, gutxi gara bera, eta ere laguntzak izanen ditugu pertsonalak. Baina mardula eta azken 15 egun hauek oso lantuak izanen dire, oso horrak. Gero jaiak ailegatzen direnean, ere pendiente egoteko egunak dira, baina ere disfrutatzeko. Bai. Iristen direan, normalean jendeak esaten du, gauza guztiak konpondu egiten direla. Normalean nik aspaldien entzuna neukan, naiz eta arazoren bat, 6a iritsi eta hor konpondu egiten da. Egia da, egunak pasata, ikusiko ditugu nola joanen diren gauza guztiak, asko oso ongi pasai nahi dugu, pasatuko dugu oso ongi, seguro, eta sortarazten diren arazoak konpondutu ditugu. Ez dakit nola, baina aterako dira beti. Gainera, esperientzia badaukazue, Los del Bronce ere zenolako historia dauka peinak, noiz sortu zen eta... Nik gogorazten duena, nik uste dut dela 1950ko peina. Ez dakit, daude historia asko nola eta ez dakit, ez dut ezango zen eta ofizialak hor geratuko dira historian edo airian, Baina 1950an laguntaldetxo bat, elkartu zen eta bajeratxo bat erosi zuten, eta haien trapuak eta blusak eta hori ateratzen zituzten, eta beraien prezitasuna, hori kalera nahi izan zuten, eta ongi, ordutik ona, topeaino. Zure kasuan nola hasi zinen? Lagun baten bidez, bera ez dakitzen bat urte lehenago apuntatu izan peinan, aukera bat sortu ditzaidan eta orain dela 20 urte pasata, esan zian, nahi alduzu apuntatu, eta ni oso San Ferminera izan naiz beti danik, gurasoek beti eraman diate San Ferminetako ekitaldi guztietara, eta nik, barrutik sartzea, oso gogotxu hartu nuen. Eta egia da, oso pena merezi izan duela, eta pena merezi izaten du. Ezberdin bizitzen dira jaiak peina batetan sartuta eta... Nik uste duz, kanpotik bizi izan ditu lehenago, baina barrutik, asko ze gustora politxagoa izanen dira, oso politxak izan dira, barrutik, eta gaina ikuste duzu kanpoko, osea, gure barruan ez dago jendea, gurekin disfrutatu egiten dutela. Hala ere, hori antolatzen dituzuen jardueretan edonor parte hartu dezake, edonork? San Ferminak oso irekiek dira, ez dira itxeak, ez dira guretako. Guk antolatzen ditugu gauzak, guk antolatzen ditugu, guk oso ongi patza ditugu, baina guztiz irekiak izanen dira San Ferminak ezala. Eta ikusten da hori, ere emakumezkoen papera betidanik hartu duzuela kontutan. Zenbat emakume daude peinan? Ez dakit, uste dut gaur egun ia 300 bazkide garena, eta ia 50 inguru pixka gehiago izanen diena. Ez dakit, zehazki zenbat diren ez ditugulako kontutan hartzen edo zenbat zen, ez? Baina, esan beharra da, orain dela 10 urte nik ere errepikatu egin juntaburuan, eta gure helburua orduan izan zen emakumeak sartzea, eta ez dakit zenbat emakume egin genituen urte horretan, ez dakit, igual 10-15
urte baten ingurun gutxi gora bera edo biren ingurun, eta ordutik ona askoz gehiago apuntatu indire, eta egia da emakume zenbaki, bazkideen zenbakia izanen dela askoz handiago, orduan ez zen, orain dela 15 urte hola peinak izanen ziren gizonezkoendako eremu bat. Bai, baina hori aipatu egin dugun, azkenean festa Los de Bronce elkartea justo horretan jartzen duela begirunea, ez da aurtengo gauza, baizik eta orain dela urte batzuk sortutakoa. Bai, 2005-en, Peñako bazkide emakume 77an uste dut sartu intzala junta buruan, emakume Mari Carmen Oskari, aipatu beharra daukagula, oso emakume jatorra eta lan, izugarri egiten dut beti, berak hartuzun beste pertsona batzukin, hori martxan jarri behar zeola, eta emakumearen garrantzia, nabarmentzea eta isialdian, bai denbora librean edo beraien ongi pasatzeko orduen, errebindikazio hori. Beraien aportazioa izugarri izan da, nahiz eta ez nabarmendu, eta guretako izanen da oso garrantzitsua lan hau aurrera eramatea. Eta, aurten egingo duzuen aldarrikapen eta ospakizun hau ere, justo aurten ere urte berezia izan da martxoaren 8 historiko horrekin eta ere Nagore Lafageren urte hurrena da aurten ere. Badu zer ikusia edo... Ez, printzipioz ez. Guk oso autonomoa gara eta lan talde hau bere modura joan izan da. Aurten aukeratutako pertsonen emakumeen aukera edo emaitza izanen da haien taldetxoagoen ikustea. Baina egia da, nik uste dut lehengo gunen norbait lagun bat izan zian. Emakumeen errebindikazio hauek edo garrantzia emateko edo gauza kontutan hartzen hasi izan direla, dela 10 urte, Nagore Lafageren hilketaren ondoren, jendea kontzientziatu egin da, zeren izanen da emakumearen papera izan dena eta beraien guk emakumeen alde ere egonen garela, eta hori aipatu egin behar dela eta defendatu eta berdintasuna lortu egin behar dela haien emakumeen papera. Ez papera protagonismoa eta beraien errespetua gure begirunea daukagula eta daukatela. Eta zer espero duzue aurtengo San Ferminetaz? Berdu gutxi gora berak izaten dugun San Ferminetan nahiko berrintxok izanen direla. Beti gogorazio egiten ditugu egun batzuk edo besteak zeozer gertatzekotan, normalean zeozer gertatzen da beti, urte oro anekdotaren bat edo beste gertatzen direla. Baina, nahiko prestatuta dauzkagu eta guk espero dugu prestakuntza horiek, nahiz eta gero anekdota pilo bat sortarazi, berdintxok izatea gutxi gara. Guk beti ongi pasea egiten dugu. Eta, erasorik ez gertatzea hori espero dugu. Eta, gehienak esaten da, errebindikazio hauek izortarazi egin dira, hori ez, eraso sexisten aurren, pixkat aurrera frente jartzia ez. Eta horren inguruan, guk aipatu nahi genuna hori erasotuko dugula eraso horiek. Ez ditugula onartuko, baina ere aipatu nahi dugula ez direla emakumeak horren inguruan bakarrik murgiltzen. Baizik eta emakumeak direla San Ferminen parte eta izango direla parte. Eta beraien atzean egongo gerala beti, haiek defendatuko ditut beti eta gure errespetua daukatela beti. Oso ongi. Eta, orain azkenengo egun hauek oso mugituak izango direla ere, ez? Orain dena azkenengo prestakuntzak dena ongi usteko... Oso landuak dire, oso mugituak. Hemendik mugituko naiz, hemendik 5 minututara beste gauza batera joango naiz. Guk sartuta gauden pertsonak, lan asko daukagu egun hauetan, oso denboraik gabe. Gainera lan egin behar dugu. Lan atzat parte, egun behar gara horren gainean beti, denborarik galdu gabe. Eta, oso negotxoak, oso ilusio inagarriak dira. Oso ilusio handiakin hartzen ditugu eta gustora. Egia da, neketxo izanen direla, nik adibidez azte honetan, atzo bertan, hartu nuen festa, lasai eguna, baina gustora bestela, gure bizia da. Ni txikitatik bizi izan dudana,
eta guk oso gustora egiten ditugu gauza hauek, jendeak asko eskertu egiten ditu, eta orduan horretan gaude. Ongi pasatzeko eta Iruña jaiaz betetzeko, Eta behin bukatutak, zenolako sentsazioa uzten dizue hau guztiak? Asetasuna edo... Bai, oso, geratzen ja, bai, jendea pozik eta eskertzen dizu, eta gainera etortzen zaizkizu pertsona asko, eta esate dizu, Jose, ongi, segiro ona, txikien aurpegiak, ez dakit, bazkide txikien aurpegiak, irrifarrez eta pozez beteta ikustea, guri asko bete egiten digu, bai, da. Adin guztientzako delako. Bai, San Ferminak izanen dira txikitatik, helduen arte. Bai, helduen arte, bai, ez dauka adinik. Bai, anitzak, bai adinen aldetik eta baita noski baietz generoei. Bai, denetaik, genero aldetik, adine aldetik, denetaik ez da txikien dako, helduen dako, emakumen dako, gizonen dako, denetaik izanen da, oso anitzak dira, bai, hitza da aniztasuna. Eta orduan hori, ongi etorria emango diezue edon horri? Bai, guri begirunez eta era honez etortzen bade jendea, eta gurekin ondo pasatzea etortzen bade jendea, guk ongi etorria emango diogu edon hori. Akigu jende asko etorriko zaizkigula, kanpotik, barrutik inguruko jendeak lekutikan, eta edonoi emango diogu ongi etorria, eronez eta gurekin ondo pasatzea etortzen badira. Mil esker, Mikel, ere ni ongi etorri eman dizut lehen, eta orain eskerrak etortzeagatik. Eskerrik asko duzu ere. Eta espero dezagun jai politak izatea. Zago dira, ziur eski. Gero arte. Eskerrik asko, gero arte.